Kaixo, bideo honetan ikusiko dugu foro honetan gure lehenengo formula latexekin nola idazten den. Lehen esan dizudan moduan, nahiko gatza da erabiltzen edo ikasten. Bai, eta askotan gogoratzea be ez da erreza izaten. Baina laguntza handia dekoguz, eta horietako bat da web orri hau, hot equation. Bertara joango gara, eta hemen taula bat ikusiko dugu zube. Eskerreko hartzen dire ze elementu adierazi daitezkeen. Erdiko zutabean, ikusten da elementu horiek adierazteko latex kodearen sintaxia. Oso interesantea dena da, hemen aurkituko dugu adibide desberdinak. Orduan, jaitsiko gara purtsu baten, eta hemen adibidez, funtzioen taldean ikusi dezakegu, kosinua nola adierazten den, barra, kos. Gero, sinua hemen dukiko eta tangentea berton. Bai? Joango gara adibidetara. Adibidetara joateko begien gainean klikatuko dugu. Eta adibidez, lehenengo lerroan ikusten dugu formula honen latexko eskerreko dela. Orduan kopia egingo dut. Orduan aukeratzen dut, selekzionatzen dut eta kopiatzeko Ctrl C. Eta joango gara gure ikastarora, forora. Bertan mezua idatzi egingo diot. Izenburu nire izen ipiniko dut. Eta berton, adibidez, formula latex. Eta gure lehen kopiadoten formula hemen itxatzi. Baina gogoratu. Beti emon bardotzet, botoioneri eta joan barnaiz testu modura. Orduan, orain bertan itxatzi egingo dut, itxazteko gogoratu Ctrl V. Eta formula. Baina gogoratu, beti ipini bar dugu dolar bikoitza aurrean eta dolar bikoitza atzean. Hau astu barik, bale? Bestela ez da ondo urteten. Txikaren, dugu mezua forora bidali. Esaten dozko 30 minutu deko guzela editatzeko, eta badekogu hemen mezua. Sartuko naz ikusteko zelan geratu da. Eta ikusten duzue formula ondo agertu dela. Zago ipini eskero ganean, agertzen da ezbea. Bai? Orduan, egin duguna izan da, joan gara web orri horretara, kopia egin dugu formula bat eta hemen itxatzi egin dugu. Baina ganera, aldoguna egin da, web orri horretako formula hartu eta aldatu edo modifikatu. Orduan, hori egingo dut oraintzen. Editatu emongo dotzet, foroko mezua aldatzeko. Joango naz testu modura, eta hemen, jaitsi egingo dut apurtxu bat argiago ikustu, egingo dutena da formula honeri errokarratuak kendu egingo dotzet. Eta errokarratuaren zatia da hau SQRT hori, hori kenduko dut, eta giltza hau bebai. Emango dotzet aldaketak gordetzeari, eta ikusten duzue agertu jakula formula barria. Ados, orduan, egin dezakeguna da formulak edo kopiatu, edo formulak aldatu.